Ondarruko herri harresiak hirugarren egunez zutik darrai. Hiru egun hauetan jasotako elkartasun keinu guztiak, konplizitate keinu guztiak eskertu eta zoriondu nahi ditugu lehen unean. Eskertzekoa baita, herritarrek zein kanpotik etorri zareten guztiok erakutsitako kemena eta duintasuna. Eskerrik asko. Herri harresiak zutik badira hau, Estefania Beltran de Heredia segurtasun sailburuak egindako adierazpenek ematen digute horren zergatia. Ertzantza aginduak betetzen dituen polizia dela esan digu. Madrietik emandako aginduak, Euskal Herrian zabaldu den bidea itxaropentzua zapusteko aginduak diogu guk. Hartara, ertzantza unegokioaren esperoan da urtza alkortaren atxiloketari ekiteko. Guretzat, atxiloketak egiteko unegokirik ez dago. Euskal Herrian garai hori bukatu da. PNV-ek jakin beharko du non kokatzen duen bere burua. Atxiloketak egiten dituztenekin edo herri honetan bakea eraiki nahi dugunokin. Beraz, orain arte atxiloketa burutu ezin izan badute, une egokirik aurkitu ez dutelako da. Gu guztiok urtzaren inguruan elkartasun harresia altxa dugulako. Urtzaren egoera berberean aurkitzen diren, ezen herritarren herrietaraino luzatu nahi dugu zubi harresia. Gauzak honela, gaurkoan Ondarruko herri harresitik luzatu nahi dugu mezua, bi norabidetan luzatu nahi dugu. Bat, Euskal Herrian zabaldu den abagune honetan, urtzaren kontra dagoen gizako atxiloketak soberan daudela ulertzen duten guztiei. Konponbide garai honetan, atxiloketa hauek, bake eta gatazkaren konponbiderako oztopo direla ulertzen duten guztiei. Euskal Herriko eragile, talde eta norbanakoei, eragotzi dezagun urtzaren atxiloketa. Gaurtik aurrera, herri harresian guztion presentzia beharrezkoa da. Atxiloketa orduetako kontua izan baitaiteke. Beraz, deia zuzena. Espetxeak usteko garaian, atxiloketak gehiagorik ez. Zatozte denok Ondarrura. Guztiokin, herri harresia indartsuago izango baita. Bigarrena. Bigarren enplazamendua EAJ-PNV-eri. Ertzantzak aginduak betetzen dituela argi utzi diguzue. Aldiz, uste dugu EAJak aukera egin behar duela, herri honen bake bidea oztopatu nahi dutenekin. Aginduak bete, edo eta bera ere bake bide horren bultzatzaile izatearen artean. Non kokatzen du PNV-ek bere burua? Madri eta Alderdi Popularrak esartzen dizkioten eskari guztiak betetzeko prest al da? Noiz arte jarraitu behar du PNV-ek Madrien eskutik? Ez da nahiko arrazoi herri honetan behingoz lotura horiekin amaitzeko? Torturapean ataratako autoinkulpazioak arrazoi nahikoak dira, bizi dugun uno honen garrantziaz jabetu barik Euskal Herritaren kontrako erabaki guztiak betetzeko. EAJak nahi badu, herri harresian leku badu. Madrildik zuzendutako inposizioei aurre egitea errezagoa da denon artean. Beraz, gure enplazamendua zuzena da. Utzi ezazue, herri honen baken nahiak zapustu nahi dutenen elkarkidetza. Bidadi ditzatela Guardia Zibila eta Polizia Nazionala. Eta gehitu zaitezte herri harresia, baduzue lekua. Eskerrik asko, animo.